Bai, egunon, 33. osasun biltzarra hasi egingo dugu, bai inguru polit honekin. Eta gaia gizartearen medikalizazioa eta min kronikoa izango da, ondo dakizuen bezala. Ezkerretik eskumatara Amaia Mendizabal duzue, farmazilaria, Maritxu Muñoa familia medikua, eta gure Alasne Pinedo fisioterapeuta. Banan joango gara orkesten, beraiek hitza hartu baino lehen. Orduan, momentuz, Amaia Mendizabali buruz aipatu nahi duguna da Bidasoa Esian farmazilari gisa lan egiten duela lehen arretan, eta horretaz gain, arreta sozio-sanitarioan dabil buru belarri. Eta garai batean bere entrepresa sortu egin zuen egoitzetako behar hori bermatzeko, eta gaur egun Osakidetzan dabil Farmabide proiektu hori aurrera eramaten. Eskerrik asko etortzeagatik eta aurrera nahi duzunean. Bueno, eskerrik asko, aurkezpenarengatik, guzti hau antolatu duzuen guztiei, eta batez ere Nekaneri nitaz bat izalako gaur hemen nagolako berarengatik. Bueno, nire aurkezpena izango da hola, gai honi aurre egiteko botiketatik haratago, ikusiko dugu hitz egingo dut nola llegatuko era biziaren medikalizazioa. Eta, zeintzuk diren datuak, dela bat ere onak, eta osasun sistematik zer egin ditzakegun honi aurre egiteko. Bizitzaren medikalizazioa jatorria 1996an Osasun Munduko Erakundeak osasuna definitzeko orduan dauka, ongizate egoera bezala definitzen du. Osasuna erabateko ongizate fisiko, mental eta sozialeko egoera da, eta ez bakarrik afekzio edo gaixotasun berezia. Bigarren Munduko Gerra ostean hori inflexio puntu bat izan zen. Munduko Gerra gordintasun hortatio osasunagatik kezka maximizatu egin zen. Alde batetio beste batea. Eta ongizate estatua herrialde garatuetan azaltzen da. Eta horrek sortzen du, hainbat bizitzaren hainbat alderdi medikalizatu egiten direla. Orain daukaguna da, dena hemen eta orain osasun kultura. Nik izango nuke ez dela osasun kultura, ez da gure gizartean bizi dugun kultura, ez? Eta hori osasunean zer dakarki medikuntzarekiko daukagun mendekotasuna, ez? Azkenean norberaren burua zaintzeko ez gaitasuna ematen digu dena hemen eta orain kultura honek. Daukagun intolerantzia, kasu honetan minari edo gaixotasunei asko murriztu da kultur honekin. Dena hemen eta orain kultur honek ekartzen diguna da gatazka pertsonalak tratatu beharreko arazo medikoa sortzen dela. Deno arazo horiek genekien, nola bideratu eta ez genuen behar mediku edo osasunera jotzea. Eta gero, kultur honek ekartzen diguna da osasunaren desjabetzea. Azkenean medikalizazioak zailtzen du gestio hori, gure osasunaren gestioa, eta orduan jo behar dugu profesional baten gana.
Eta hori da, erantzukizuna zeinena da, zeinan denok daukagu zer ikusia, bizitzaren medikalizazio honetan. Alde batetik, gizarteak, komunikabideak, osasun profesionalak, gobernuak, farmazi industriak, denok daukagu zer ikusia medikalizazioan. Gizarteak, sufrimenduarekiko daukagun tolerantzia txikiagoa, eta arreta eskari handiagoa. Eskatzen aldana gizarteak, daukagun egoera izan da, bada zainketa formalak, geroz eta gehiago. Eta eskatu, eta eskatu, eta eskatu. Gero beste aldetio, komunikabideak. Komunikabideak osasunari buruzko sinesmenak eta itxaropenak modulatzen dituzte. Bai onerako eta bai txarrerako. Zuek ere, igual ikusiko duzute, berritan ateratzen denean berriren bat, eragina daukala kontsultak betetzen diela, jendea telebistan hau ikusi dut eta zer gertatzen da, eta badaukate podere handia. Eta bai onerako ere, bai. Ni gogoratzen dut, orain dela urte batzuk, ibuprofeno 600eko notizi bat atera zela korreoan, eta kriston eragina izan zula. Guk lehen arretatio saiatzen gera hori lantzen eta, baina komunikabideak beste poderea daukate, igual beraiengatik ikasi beharko dugu, edo beraiekin aliatu, edo, onerako egiteko batez ere. Eta, osasun profesionalak, azkenean, osasun profesionalak medikalizazioari hori praktikan jartzen dutenak dira. Egia da, presio asko daudela alde guztiatio, baina orain Maritxuk esan dunak, berak ere bere momentuan izan zula klik hori, eta klik hori profesional bezala ere egin dezakegula, eta, hori, nahiz eta presioak izan, beste leku baten jarri gaitezkela, Eta, zer esan farmazi industriak daukan poderea, beraiek interesa asko daukate arazoak gaixotasun bihurtzen, hor atzean diru asko mugitzen da, eta, azkenengo adibideoetako bat, bada obesitateari buruzko ze interesak dauden horren atzetio, eta ze nola bultzatzen ari diren hori medikalizatzea. Eta nola dakigun medikalizatzen nahi gehala, Osakidetzan badauzkagu gure datuak, estatu mailan, Europa mailan ere bai, hemen estatu mailan dago ospitaleko kanpoko erabilaren behatokia, eta behatoki hauek laguntzen digute gero hainbat estudio, konparazio, ikustea gaixotasun maiztasuna, botiken erabilen ereduak, eta gero ebaluatzeko jartzen ditugun neurri horiek hori saihesteko, horiek ebaluatzeko. Esan eten bezala, gure osasun sisteman Osakidetzan dauzkagu, eta hainbat ikerketa, eta martxan jartzen diren estudiok eta horiekin egiten dira. Baina nik ekarri nahi nun, ikerketa hau nun Espainian ikertu zen 2005 eta 2015 artean, sendagaien preskripzioaren profilaren farmazia ikertzen da estudio honetan, eta 2005 eta 2015 artean ikusi da polifarmazia, hau da, 15 urte baino gehiago dutenen pazienten artean. Polifarmazia hirukoiztu egin zen urte hauetan, eta gehiegizko polifarmazia 10 aldiz biderkatu da. Badaude, bai talde guztietan, baino batez ere 80 urtetik gorakoetan. Eta bereziki, botika talde batzuetan, protoi pomparen inhibitzaileetan, estatenak, antidepresiboak, baita beta blokeatzaileak,
estudioketan ere bai antiepileptikoak hirukoiztu egin direla azaltzen da, eta neuroleptikoak emakumeetan eta botika kardiobaskularrak gizonezkoetan. Beste estudio bat ikusten da polifarmaziaren prevalentzia Europa mailan, estudio honetan, ikusten da alde handia dagoela alde batzuetatio, beste batzuetatio. Polifarmazia, erresuma, bai guztiak, Italia, Espainia, Frantzia eta Alemania bikoiztu baino gehiago egiten dute erresuma batuko datuak. Estudio hau da 75 urtekoen pazienteetan. Eta gehiagizko polifarmazia ere bai, ikusi ditzakegu badagoela aldea, herrialde batzuetatio bestea. Eta estudio honetan baita botika batzuetan ikusten da erabilera protoipompa inhibitzaileetan, antipsikotikoak, benzodiazepinak eta opioidetan, eta ikusten da Espainiar estatu mailan diela datu altuena. Osea, zer egin badaukagula badakigu, eta Euskal Herri mailan ere datuak ere antzekoak dira. Orduan, egoera badakigu ez dela ona, baina gure eskuetan dago hau, eta denon artean egin ditzakegu, eta badago evidentzia martxan jarrita, hainbat ekintza martxan jarrita, aurre egin ditzakegula medikazio biziaren medikalizazioa. Eta beste hainbat ekintzaren artean, hauek osasunaren alfabetatzean, longitudinalitatea bultzatzea, pertsonak duen preskripzioa egitea, tratamentua farmakologikoak preskribatzea, prebentzio kuaternarioa, guk sistematiko egiten dezakegun mina ere kontuan edukitzea, eta osasun sektoreak ingurumenean duen eragina ere bai murriztea. 21. mende honetan ezin dugu ahaztu, azkenengo puntu hau ere. Azkaratzen. Osasunean alfabetatzea, hau badakigu, Europan giltzak izan zen 2020 urtean, eta honi buruz hitz egiten dugunean, hitz egiten aitean norberaren osasunaren gaineko kontrol handiagoa izatea. Puntu importantea da, osasunean alfabetatuta gaudenean desberdintasunak murrizten direla, batez ere gizarte txiro eta baztertuen artean. Eta inpaktua azkenean jokabide osasungarriak eta zerbitzuen erabilera hobetzen da. Longitudinalitatea bultzatzea, azkenean hau da lehen arretako oinarri bat, eta onura asko ditu. Azkenean, hemen jarri dizueten estudio honek Norvegian egindako estudio observazionalak, honen emaitzak dira, heriotza tasa murriztu, ospitaleratzeak gutxitu, ospitaleko arreta medikoa espezializaturako derivazioiek ere gutxitu egiten direla, eta hor jartzen dutena, olako emaitzak izan da, oso tratamendu gutxi dauzkate olako emaitzak, eta importantzia eta pisua eduki beharko lituzkela, olako estrategiak edo kontutan edukitzea hau martxan jartzea edo saiatzea mantentzea. Pertsona ardatz duen preskripzioa. Hemen jarri dut ere bai, publikazio hau, hemen daude, gonbidatzen zaituztet irakurtzea oso interesgarria dela, eta zer esan nahi du pertsonak ardatz duen preskripzioa egitea, kontuan edukitzea bere faktoro kliniko, sozialak eta pazienteren lehentasunak. Eta hortan, nik puntu honetan nahi dutena esan da, preskripzioa egiterakoan kontutan eduki behar dela, eta nik uste dut gizartean, pazientei esan behar zaiela,
gaixotasun kroniko bat ez dela betirako dela, baina aldatzen juten dela, ez duela esan nahi beti berdina izango dani. Helburuak, jongo diala aldatzen, ez? Eta orduan, horrek asko errezatuko lukeela, gero depreskripzioa egiten hasten geanean, beraiekin hitz egiteko modua, ez, eta ja beste puntu bada, ez dela betirako, ez? Bai, da betirako gaixotasuna, baina gaixotasuna hori aldatuko da, eta orduan tratamendua ere aldatuko da, eta horrek asko lagunduko dutela. Nik uste horregi badaukat botatzeko, eta tratamendu farmakologikoak, azkenengo urte hauetan, geroz eta evidentzi gehiago dago, ze onurak dauzkan tratamendu farmakologikoa, bai ardura fisikoa, beste terapia kognitiboa, preskripzio sozialak, horrek kriston onura dauzkala osasunean, eta, orain hitz egingo dute horri buruz. Eta, ze zaila da profesionalen gandio hau adieraztea, eta pazienten gandio hau betetzea. Eta ematen du erresa dela, esaten duzu, oinarrizkoa, baina da zaila, bai preskribatzea eta betetzea pazientea bezala. Eta, prebentzio kuaternarioa, azkenean eukitzea kontutan, esku hartze medikoak, badaukala bere eragina eta batzutan eragin txarra. Eta, prebentzio kuaternarioetan, aktibitate bat ikusi dela onura daukana da depreskripzioa, ez? Eta estudio honek, uda honetan atera publikatu den estudio honek esaten duena, goiz hasi behar dugula, depreskripzio lanetan. Eta nik usten dut, nire irudipena eta nire lanean ikusten dutena dela, azkenengo fasean hasten gehala. Eta, ematen du, eta evidentziak esaten dugu, lehenago hasi behar dela. Orduan, hortan ere badaukagu zeregina. Eta bukatzeko, esan duguna, 21. mende honetan, klima aldaketa mendeko giza osasunaren mehatxurik handiena daukagula, ez? Eta, osasun sektoretik ere bai, gure eragina daukagula hortan. Eta egia, ez dakit ikuston botik aurreratuak, eta biologikoak, eta bestea, eta, hontan ere pentsatu behar dugula, eta eredu izan beharko ginatekela, ez? Eta azkenengo imagen hau, nola ikusi nuen blog Filipondexisiko beak erabilizun obesitateko zertan lantzeko, baina nire iruditu zait, ze pentsa asko ematen ditela imagen horrek, ez? Nola sendatu gaixorik dagoen arraina, ez? Bi aukera daukagu. Eta, botiketatik haratago aukera badagoela, Eskerrik asko.